eta hobe esan da oso berandu zorionez nire anaiek zorte aldean arbola gutxi dago eta gutxi ordaintzen didate hau bizitza oskarra. Ni gaurra joatekotan zen, baina bat-batean zelatan dihartu zuen. Zaldien martxa eta jendia eruka eta zelapartaka eta gustu batuen atzean eskuretan. Pisua eta zertarako nahi duzu pisua. Beste egun batean izango ditzetatzeko. Beno, une bat, abertzekoa da ere dudarekin etxegarroan gurina jarri eta ala jakin guztiatuko du. Hemen duzu, baliok eta izurri, berakoa da. Aliobak eta bere emazteak gau osoa dirua zenbatzen lagare zuten guztian urtzeko txegak hasi emazteari gontatu zen. Azken unek urrezko txapon bat aurkitu zuen gurinari itxatxe pizkerraren barruan. Hasi! Begira, honi! Urrezko txamponan anaiaren gana joango noiz, ondo da. Arraparada joan zen, kasin bere anaiaren gana. Anaia, zure bisita betera etorri nahi. Zuen pobre izena esango aldirazen honik atera duzun dirua. Zer diru? Zer gau? Ez duzu guzti duzuna, baina, saik azuan eretxo. Bla, bla, bla. Joan zaitez irugarren Raimondoraino eta iritxeak eta gero bla, bla, bla. Katzin bakarrik abiatu zen kobatzen lehera, eta haren barea iritsi zenean hitz magika esan. Open sesamo.
zaborik aurkitu dut. Ez nabil gezurretan sinetxik. Ez nabil... Ez dut zer esango, ez zertxo bez. Zaz! Iratik dut, eskermeko den, alarma bukatu aldo zuzurek, no? Noski, zeik zate egingo dukun.
honek ere bai. Hemen gurutze beste bat dago. Gurutzerik ez duen batea bilatuko bat denu. Zer gertatu da hemen? Hau, ni, Akizu zein da zure seria? ni, Zas! Nola betik jenderekin, zure zure sekretari, lasai nagusi badakizar egin. Ziur, ondo saia zaitez asko programako daukagu lehenengo. Bai, nagusi. Oraingoan ez dugu bankarik sartuko, gurutzegarria markatu dutenak. Hori askatxak dut kolore hori. ate guztiak ate gurutze garria. Hemen beste bat dago. Pila bat dago. Hemen gurutze beste bat dago. Pepeleak da lubak baino ezara, jarri dago nikin martu da nagusi. Jauek ez dute balio ez da, rautza bekateko ere. Horrela Mustafa taldearen etxea zintzen irakurtzen. Aiduan originaren izango dira, ziaben lasaiagoa da. Horrela da, hartu da izango, izan da. Ai, gazte, esango aldia zinen berdetik gara jartakagoa. Nahi baduzu nire txemui eskaini duzu. Bai, eskerik asko. Onduko diazu, sartzen nire pupelak zure patera. Hau pixua. Zuk uste baino lehenago gehuko zure talutza zikaztea. Dena, hau azkena da. Ea prestatu dizudan afaria zure gustukoa. Zuk ez da nago zendukazu. Kateko eta ateko gari zen. Milioni erandu gula guztari. Nik ere horretan nagoa, ezer pixka bat hartzera. Hemen izan nire zuzen. Beste gure izaten dut. Hortu izan. Gogona. Zer zeate hor. Sartu barrure eta ez mugitu nik agindu arte. Ordua. Orduan, baina zer gertatzen da hor? Horrekin hitz egiten ari zela ematen zuen. Fiseioa, Orioko fiseioa azkenetan dagoen, dedikatuko dut pixka bat. Ez dut uste merkataria sarretuko den. Zura gine da. Zer du? Orduan da. Ez, lasai. Dena prestatzen gaude. Denak beste lapurrak ere bai. Bagotuko gogoan. Banik orduan gaitiko gogoan. Badirudi azken honetan benetako olioa dagoela. Badaki zer egin behar dudan. Olioak berak edukiko du zigorra. Katariak ez du zirentziko bere planak ikutara joan dela. Azka irte. Irtetzeko esan dut.
asko izan daitea. Ni unai naiz eta Alibabaren papera egin dut. Naia eta Maria gara eta Xarimaren papera egin dugu. Ni Elena naiz eta Peiparen papera egin dugu. Andrea, Miriam, Horatz eta Naia Xerezaren papera egin dugu. Ni Azkar naiz eta Kasin papera egin dugu. Eta Lapurre nagusiaren papera egin du. Ni bai naiz eta